Belaunaldiz belaunaldi baztandarron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin zerrian halako baztan proiektua martxan jarri du. Gaur prestatu behar dugu arraina tartarra, jogur zopa eta maionesa aguakaterekin. Ikusiko duzue ze platen ederra lortuko dugun. Arraina. Naiz eta erreken errekuperazio gaitasuna arrasa handia izan, haien etorkizuna hein batean gure eskutan dago. Gaur egin behar dugu arraina tartarra, pepino zopakin eta aguakate maionesakin. Orduan, hortarako, behin egin dugunera arraina eduki azukrea eta gatzan 2 ordu, hola ez da marinatzea, baino pixka bat gordintasun hori kentzeko, bai, horrela gelditzen da, gutxi gora bera. Eskatu dugu arraindegian kentzea ezurrak eta baita ere azala, eta orden filete hauek sartu dugu azukrea eta gatzan. Eta 2 ordu edukitu dugu, eta gero 2 ordutik ja pasain indelaik atratugu, garbitu dugu gurean eta idortutugu gureak. Bale, arraina orduan behar dugu, baita ere behar dugu onjo batzuk edo aziza batzuk, gustokoa, zuen nahi duzuna, frijitu dugun olioa ere behar dugu, onjoak frijitu dugun olioa, soja salsa, menta, lima, pepino, rukula, maionesa, aguakate bat, eta gero, hori, ozpine, engatza eta oliba, bai? Orden, hasiko gara, bol batean jarriko dugu gure arrain fileteak tako txikietan moztuta, erran bezala, tartarra da, hori zerbait gordine jatea, bakarrik gordintasun hori arrainari kendu diogu modu horretara, bai? Gatza eta azukrearekin. Horrela zen. Hemen nahaziko dugu gure onjoak. Rukula ere zatituko dugu eta botako dugu hemen. Dena elkarrekin. Erran bezala 3 koilara olio frijitu diren olioa erabili dugu.
Soja 2 koilara botako dugu ere bai. Bale, hau elkartzen dugu dena. Eta hementxe, hori, mazeratzen utziko dugu, bai? Bueno, biztartean, pepino zopa prestatuko dugu. Orduan, hortarako, pepino bat erabiliko dugu, azala kenduko dugu, eta zatituko dugu jogurra botako diogu ere horrela eta limazukoa ere bai. Lau hosto menta erabiliko dugu ere bai. Horrela, eta dena batituko dugu. Pikin bat botako dugu. Eta ozpine 2 koilarada edo ere bai. Alde batetik zopaia dugu. Orain, ja prest dugu alde batetik gure arraina zizakin eta rukula, pepino zopa ere bai, eta hori behar dugu maionesa aguakate. Horren hortzarako, oinarriko dugu, aguakatea xurituta, eta lima pixka bat ere bai. Gatza. Eta maionesa koilara bat. Ere. Zaudena, inen dugune da pixka bat berriz ere irabiatu. Ja, prest dugu ja, dagoeneko,
erabili behar dugun osagaiak gure platera montatzeko. Orduan, orain platerian jarriko dugu. Erabiltzen aldugu aro bat, borobiltzeko, ez badugu arorik, lasai-lasai, berdin, horrela. Vale. Gainean jarriko dugu maionesa aguakatarena. Horrela. Eta pepino sopa inguruan. Eta horrela. Tartarra egiteko osagaiak: 200 gramo arrain xerra garbi, 800 gramo gatz larri, 20 gramo azukre, 25 gramo errukula, 3 koilara onjo sukaldatu, 2 koilara soja saltza, 3 koilara olio. Maonesa egiteko osagaiak: maonesa koilara bat, 100 gramo aguakate ondu, lima zuku koilara bat, gatza. Sopa egiteko osagaiak: 175 gramo pepino zuritu, 4 menda osto, 2 koilara ozpin, 4 koilara olio, gatza.